Nafarroako Mendi Federazioak Baztanbidasoko Turismo Elkargoaren laguntzarekin ibilbideen mantentze lanerako 2018ko voluntario kanpaina abian jarri du. Hori dela eta gaur Pablo Oloron Nafarroako Mendi Federazioko bide batzordeko kidea etorri da. Arratsaldeon, Pablo. Berdin. Zer modu zaude? Ongi, egun honekin primeran. Bai, bueno, hotza pixka bat, ez? Hotza pixka bat, elurra, mendietan, a ber. A ber. Bueno, hori da gure gaurko gaia, ez? Mendi ibilbideak. Mendi ibilbideak, hola da. Ibildi handiko ibilbideak, mendian zehar ibiltzen direnak, hemen Nafarroan baitugu batzuk, eta mantendu behar. Bakarrik sortu, bezekita gero mantendu behar ditugula. Bizirik daudelako, ez? Bizirik daude, bai. Mendia beti bizirik dago, bideak bizirik daude, eta nego pasandoren, badira gauzak aldatzeko, konpontzeko, markak, galtzen diren markak ongi jartzeko, eta, bai. Eta urtero egiten duzuen kanpaina da. Bai, urtero egiten dugu. Urtero, atatzen dugu, urtero behar ditugu, hori, voluntarioekin batera, badaremzko gaian 30 urte inguru, Nafarroan, estatu mailan oso etxindari izan zen, alako ideia, eta oso ongi dago. Eta orduan, urtero ematen dira bajak, eta orduan altak behar ditugu, jende berria behar ditugu, 20 inguru, 30 inguru urtero behar ditugu. Nafarroa osoan? Nafarroa osorako, bai. Guztira badira 180 voluntario inguru, eta orduan normala da hori, batzuk nekatzen dira, edo lan baldintzak, edo aldaketa esaten dira gure bizitzen normalen, eta orduan. Eta zei ibilbide motak dira, GR? GR-ak dira, Nafarroko Komuneko GR-ak, azken finean, sustatzailea Nafarroko Goberna da, gu mantentze lanak egiten ditugu, Mendi Federazioak, eta orduan badira ibilbide handiko rutak, eta orduan Nafarroan zehar izaten dira, eta orduan badira 800 kilometro inguru mantentzeko. Ezagunenak agian Transpirenaikoa eta... Badira Jamaika, ezagunena, ia zerrete baterako egin genuen alako kontaketa oso ofiziala eta gutxi gora bera, Iriberrin badugu alako kontaktua, oso lagununa, eta kontatu zigun gutxi gora bera zenbat jende pasatzen zenetik eta 9.000 inguru. Mendizale pasatu ziren Gerramikatik, Nafarroan zehar gutxi gora bera. Eta gero hori, bada Gerramaika, Pirinetako ibilbidea, Hondarribitik Galdeko izaioten da, gero Gerramabi, Euskal Herriko ibilbidea, hori Nafarroan hasten da Etxegaraten eta Belagoan bukatzen da, justu Intzole lepoan, handik Laskunera jaisteko. Gero badago Alarko itzulia, Garriagoi, hori Gipuzkoa eta Nafarroan artean dagoen Aralar inguratzen du, eta gero hemen Nafarroan, Iruñerrian, Iruñerriko itzulia. Mentiz ibiltzen dena, eta oso polita, oso erosoa, eta gero beste bat, agian, aztuko zego, baina gero sortzen dira sareak. Baztanbidasuan arte bateko badugu sare polit bat, 200 kilometro ingurukoa, han egin genuen, gerreak lotzen dituzten, beste gerre batzuk egin dituen, eta orduan lotzen ditugu hori, 208 kilometroko ibilbide, edo sarea, okerren da, sarea. Loturak egiten dira. Loturak egiten dira, eta orduan errezagoak, agian 2 egunetan egiteko, edo 3 egunetan, halako eskapada batean egiteko errezago. Eta edo norrek egin dezake, edo... Sasoia izan behar da, sasoiak akotzen artean. Hau da, mendirateko beti izan behar gara sasoian. Edo egitea gure modura. Etapaz etapa egiteko sasoian izan behar dugu. 4-5 egun mendian zehar ibiltzea, azken finean, 1000 metroko desnibela egunero egitea, 20-30 kilometro egunero egiteko behar da sasoia. Nola sortu ziren ibilbide hauek? Hori Europa mailan ja agian 50 urte, baina gehiago eraman dituzte. Hemen Nafarroan, hemengo bat, bertako bat, Juan Bari Felioz ezaguna denez, ez dut, beste ikerren, iparralda joan zen, eta han ezagutu zuen iparraldeko esperientzia, 30. hamarkadan, eta gero alako esperientzia pasa zen egualdera. Hasi zen Katalunian, Gerramikarekin, eta Feliuk erraten den bezala. Egun batean, Aragoikoek tok-tok egin zuten atean, eta hemen badago Gerramaika, zuek jarritu behar. Eta hasi ziren ja, hemen Nafarroa montatzen 20. hamarkadan. Orduan, Mediterraneoa eta Kantauri itsasoa lotzen dituen bidea, edo? Lehenengo bide hori izan zen, Gerramaika,
eta gero Gerramabi edo elkarrekin edo egin ziren, batzutan ur banalerroa zarkatzen duena, azken fina bada Gerramabi, eta batzutan elkartzen dira, elkarrekin hasi ziren. Gerramabi, Gerramaika, nor baino nor lehenago, zein baino zen lehenago, auskalo. Bueno, esan bezala, urtero egiten dituzue 40ko hamarkadan sortu zenetik Nafarroan... Bueno, Nafarroan 80garren hamarkadan. Ai, barkatu, bai. Ja mendeko 80garren hamarkadan. Bai, eta urtero egiten duzue voluntario kanpaina mantentzeko. Mantentzeko, hori da. Ez da sortzea kostatzen du, baina gero mantendu behar dira. Eguraldi azken finean mendietan, eguraldia batzutan oso latza da, eta zoitzak erortzen dira, galtzen dira bidezkak, erreka sortzen dira, orduan mantendu behar dira. Eta hori urtero behin egiten da edo? Bitan egiten ditugu, udazkenean, negua pasandoren, konpontzeko hori, neguraldia edo egode txarrak, hautsi duena, eta gero udazkenean. Eta seinalizatzeko eta... Seinalizatzeko. Ez da lan zaila, kakotzen artean. Ez dugu eskatzen alako sasoiak izatea, baina bai mendia ezagutzea, batez ez jakiteko non ibiliko den, eta gero hori, guk ematen dugu ikastaroa, ematen dugu materiala markatzeko, voluntarioek egiten dute, marka, batez ere pintura markatzea, nondikan joaten den bidea, eta gauza gehiago, lan astunak, erretatako, handikan diren zutoinak, gezidunak, eta gauza horiek badago enpresa bat hori egiteko. Horren bada, hori, mantetzea bidea irekita, desbroze txiki batzuk egitea eta besterik ez. Eta esate baterako, konkretuki Baztan Bidasokoa laguntza ere izaten duzue, turismo alorretik, ez? Bai, duela urte inguru, bagenuen, halako sarea, Baztan Bidasoa sarean, han badago, duela 3 urte ja, homologatu genuen, hango sarea, baina etxineatikan bat zegoen halako ideia, eta hasi zen, gari batean hori markatzen, utzi zen, eta ja, duela 3 urte, ja, markatu genen. Ja, markatu genen berriro, eta harremetan sartu ginen, hango Baztan Bidasoa turismo elkargoarekin. Eta haren laguntzari esker, lortu genuen, hango voluntario lortu genituen, hango sarea mantentzeko. Han badira, 27, 28 voluntario, bertako voluntarioak, hango Baztan Bidasoa sarea mantentzeko. Eta urtero, handikan, duela 3 urtetik honat, haiekin harremetan sartu ginen, harremetan jarritzen dugu eta laguntzen digute kanpaina egiteko hango zonaldean. Eta hori beti egiten den zerbait alda tokian tokiko turismo gunetik edo hau bakarrik hor ematen da? Bakarrik ematen da. Agian izan da lehenengo lekua eta gero handikan pasako dugu hori, ideia hori Nafarroara ikusiko dugu, baina importantea da bertakoekin kontatzea. Agian, hemendik joaten gara, eta iaiz, nore izki, hona etortzeko eta hango jendeak badekin hau den bideak, nondikan pasatu, nondikan ez, hango baldintzak batzutan ikusten dena galdetu behar, eta hori importantea da, bertako jendearekin kontuen hartzea. Eta zertan laguntzen du zabaltzen edo? Kanpaina honekin, guk deialde egin dugu, eta haiek egin dute Baztan eta Bidaso aldean kanpaina. Eta gero, bertizen ere badute bulego bat, eta hango bulegoan ere badugu gure materiala, mantentzeko materiala. Ez da beharrezkoa, onain etortxe harreta bateko voluntarioek, behar dute pintura, behar dute brotxak, eta gauzago, han bertizen badute, ordan ez dute behar ona etortzea, Iruñera. Dena den, Nafarroa mailan ere laguntza jasotzen duzu, ez? Bai, Nafar gobernuak ematen du urtero diru laguntza, 40.000 euroko diru laguntza, 800 kilometro mantentzeko. Baitugu Nafarroa mailan 180 voluntario inguru, eta horrekin moldatzen gara gutxi gora bera bai. Baztan Bidasora bueltatuz, nola hasi zen elkarlan hori? Elkarlan hori, hemendikan bagenuen alako beharra, ikusten genuen, bideak ez dira bakarrik kirola, azken finean badira, gerra badira aire libreko kirol instalazioak, hala daude dekretuan, gero ere badago turismoa. Jende joten da, jotan mendira, gustatzen zaie joatea leku batera, ezagutzea, ikustea ongin, eta ez bakarrik mendia. Hango ohiturak, etnografia, toponimoak, gauza asko dira, bidean zehar,
Mendizale beti joan gara mendira eta ez bakarri joatea, baizik eta hitz egitea hango jendearekin, handikan pasatzen denarekin, eta hango mendia, eta zen da hango mendia, eta larre hau, eta gauza asko dira. Eta orduan, hasi zen alako harremana. Haiek bazuten alako, nik uste izan zirela, mugitu ziren gauza egiteko, eta sortu zen azkenean. Eta jende asko pasatzen da ibilbide hauetatik edo erabakitzen du egitea? Ez dakigu. Guk ez dugu oraindik kontatu zenbat jende pasatzen den. Bideak, haiek, bastan bideza turismokoek badutean alako kontaketak ez dakigu, baina haiek erraten hori, markatu baldin badude senderoak, bideak, jendea ara jaten direnan turismoak eta gauzak, orduan, ja aukatzen diete, nondikan joan, eta gero markatxa izatea azken finean bada segurtasuna. Gure helburua zein da, ez galtzea inor mendian. Orduan, markaturik baldin badago, eta hauek komunikatu daude, hau da, Europa mailan ezagutzen dira marka hauek, orduan, hona etortzen dena, eta ikusten baldin bada, alako marka badaki hori badela alako bermea. Eta hango nekazal turismokoek badakite handikan bidaliz, jendea joan daitekela leku batera, eta gian ez bakarrik osoa egitea, gian 10 kilometro leku batera egitea, edo hurrengo herrira heltzeko ongi dagoela. Ibilbide hauek urtaro guztietan egitekoak dira edo errekomendagarriakoa gehan da ez dakit? Errekomendagarriena da hori, eguraldi onarekin egitea. Hau da, neguan, udaberrian eguraldi onarekin. Hau da, lainoa sartzen baldin bada, ekaitza izaten baldin bada, elurra baldin bada, aditua baldin bada, agian bai, baina bestela ez. Hori mendian prudentzia izan behar da, zuhurtasun izan behar duguna. Baina bastan bidazoan errete baterako, horien hemen elurra hasi da. Hasi du elurra, pinetan elurra dago, bastanen errete bateko bidazoan, kotak oso basoak dira. Teorien, basoak dira. Basoa baina kakotzen artean, etxalar 100 metrora dago, eta lakengo lepoa 300 metrora. Orduan, bapatean, 4 kilometroan, 200-300 metro igo behar dira. Edo, zunbilatik, mendaurrera jateko, badira 1000 metroko tartea, desnibela. Baina eguraldia asko hobea da. Orduan, hori, batzuetan ezin da joan Pirinio aldera, baina bazen aldera bai, errete baterako. Eta mantentze lan hauek egitea, ze azkenean egiten dena da zuhaitzak baldin badaude eroritak edo hori konpontzea, ze nolako lana da, astuna, zaila edo... Normalean voluntario bikoteka joten dira, orduan 10 kilometro inguru, 10 kilometro inguru egiten dituzte. Batzutan bada neketsua, hau da, horregatik gustatu behar zaio mentea. Baina polita da azken finean, jota bide batetik ikustea zerbait, markatzea, eta azkenean badagizu hori, badela leku bat mantentzeko, jendea ez galtzeko eta gozatzeko. Eta lan neketsua baldin bada, zoitza erorita baldin bada, haiek ez dute zergatik hori kendu behar. Ez badago enpresa bat eta hori eginen duena. Batez ere gure abizatzea, gerre guztiek badute, gerre bakoitza bere koordinatzailea, eta gu ja bidaltzen dugute informazioa eta gu ja horretaz zerbatzen gara. Eta hau guztia egiteko, ezagupen bereziren bat izan behar alda edo ikastaroren bat egiten? Ikastaro egiten dugu, eginen dugu aurten martxoaren 10ean, ematen dugu alde batetik teoria, ez da markatxa edo nola, ez egita jakin behar da nola markatu, eratzen duguna, media joan dugu, baina ez dugu medio osoa markaz ikusi nahi. Orduan, izan behar da alde batetik markaturik, baina ez hainbeste. Nola egin markak, non kokatu, non ez kokatu, batzutan, erretetarako badira, gure mendietan, badira trikuarriak eta gozorik, eta penagarria da ikustea bapatean marka bat. Orduan hori ezin da. Eraikinak, zoit politak edo ornamentalak, orduan, loko etxotan ezin da markatu. Orduan hori ere jakin behar da. Eta gero arratzaldean normalean, bazkaldu ondoren, praktika egiten ditugu. Mediratera eta landa praktikak egiten ditugu. Eta nun egiten da ikastaroa? Erinan egiten dugu, oraindik ez dakigu zein lekutan izan den, eta gero praktikak ere hemen Iruñerrian. Normalean Ezkaban egiten dugu praktikak. Eta, bueno, nola izan gaitezke voluntario? Nola, hori, Mendifidezeko web horrian sartu, edo Bastan Bidasoa Turismo Elkargoaren web horrian sartu. Bi leku horietatik badira izen emate horriak, bete eta gure elbidera bidali. Han bertan jartzen du informazioa bidaltzeko. Eskaitzen ditugu
gutxiengo batzuk, hori bai, mendia ezagutzea, baldin badituzte GPS-a hobe, eta ezagutzen baldin badute nola ibiltzen den GPS-a nahiz eta ez izan hobe, gaur egun GPS-a asko ibiltzen da, batez hori, gero markatzeko lekuak eta arazan non daude eta dena. Baina, bueno, eta hori, eta gogoak. Eta deia Nafarroa oso harako da. Nafarroa osorako da, bai, Nafarroa osorako. Eta, bueno, beharrezkoa da adibidez, baztanen voluntari izateko baztandarra izatea edo... Ez da beharrezkoa. Leku ezagutzeko. Alde batekan, guk eskatzen dugu ea zer nahiago duten. Bueno, alde batekan, ezagutzen duten, zer jerre ezagutzen dute, agian ez dute ezagutzen, edo ezagutzen dute, eta zer nahiago duten. Non ibili nahi duten. Batzuetan, agian erraten dizute, ni ibili nahi dut aralarren, eta agian izabakoa da. Ez da normala. Normalean, bertakoak nahi du inguruko mendiak mantendu. Bueno, bergo goratzeko orduan informazio guztia zuen webgunean ikusi dezakegu. Hori zebera. Bale. Zein da? Nafarmendi.org, ubikoitza, nafarmendi.org. Hor dago informazio guztia. Bale, mila esker, Pablo. Ez horretik, zuei deitu izanagatik eta nahi duzuen arte. Berdina, baita zu ere.